Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Kaixo guztioi eta ongietorri bueltan gara, oporretatik bueltatzen gara, pasaren astean magazinik ez zelako egon eta gogoekin bueltatzen gara. Gaur bi elkarrizketa izango dugu azaroaren 12 honetan. Asteko Patxi Urrutia etorriko da gure kolaboratzailea eta gaurkotasun gaiak edo albisteak komentatuko ditugu beti egiten dugun moduan. Eta ondoren magazina edo programa bukatzeko Alasne Guruzeaga Madre Korajetik etorriko da. Ez da bere lehendabiziko aldia hemen, Madre Korajeren proiektu ezberdinei buruz hitz egin digulako edo hitz egin zigulako behin Alasnek, baina oraingoan zein izango da gaia? Aste batetan zehar hemen Xaloa Telebistan izango dugun erakusketa bat. Zeri buruzkoa? Ez galdu gaurko elkarrizketa eta jakingo duzue. Has gaitezen lehendabizi hori bai gaurko efemerideekin. Argazkiei buruz hitz egingo dugu gaurko efemerideetan. Lehendabizi 1933 urtera joango gara. Eskozian, Ness herrian eta konkretuki Aintziran, Ness monstruaren lehendabiziko argazkiak egin ziren. 80ko hamarkadara pasako gara orain, 1980 urtera. Urte horretan, Estatu Batuetako Voyager bat espazio ontziak Saturno planetaren eraztunen lehendabiziko, historiako lehendabiziko argazkiak egin zituen eta. Azaroaren 12ko egunkariak azalak birpasatuko ditugu orain. Lehendabizi, Diario de Navarra. Lerroburu nagusian hau ipini dute. Nafarrak hipoteken zerga ordaintzen duten Espainiar bakarrak dira. Azaleko argazkian Trump, Merkel, Macron eta Putin ageri dira 1918ko armistizioa dela eta. Azpian titular hau paratu dute. Gerratik adiskidetzera. Diario de Navarratik Diario de Noticiasera pasako gara. Lerroburu nagusian, Nafarroak 50.800 euro deskontatuko dizkio estatuari trafiko foral bakoitzeko. Azaleko argazkiak kasu honetan ere lehen aipatutako politikariak erakusten ditu, bakearen aldeko foroa gerra handiaren amaieraren 100 urte eta gero izenburupean. Gara egunkariaren txanda. Titular hau nabarmentzen da. Euskal hirietan auzoen arteko ezberdintasunak gorakada izaten du. Azaleko irudian behobiaren momentu bat ikusi daiteke. Ezkerrean izenburu hau ipini dute. Errekorra hautsiz, Leibak eta Merinok hegoaldeko haizeari garaitzen diote. Bide euskaldunekin bukatuko dugu. Gaur berri egunkaririk ez dagoenez, zuzenean Euskal Herria Irratiko webgunera joko dugu. Goikaldean Marabillas gaztetxea ikusi daiteke, Marabillas gaztetxeak eten egin ditu negoziazioak udalarekin, izenburuak lagunduta. Eta bekaldean beste hainbat eduki ditugu, baina bi irakurriko ditugu. Asteazkenean hasiko da bi herritarren aurkako epaiketa erorien monumentuko kriptan grabatzeagatik, dio lehendabizikoak, eta bukatzeko alboan eskuinean, urteurren festa iruditan. Euskal Herria Irratiaren urteurrena ospatzeko egindako festari erreferentzia eginez. Goazen orain aste honetako agenda ikustera. Gaur arratsaldeko 7:30 Juslarrotza Zibiboxean hitzaldi bat euskeraz gatazkak kudeatzeko teknikak izenburupean. Sarrera librea da, baina aldez aurretik gonbidapena eskuratu behar da. Horretarako, Juslarrotza Zibiboxera gerturatu arratsaldeko 6:30 aurrera eta bertan dohainik emango dizkizuete.
aipatutako gonbidapen horiek. Bihar arratsaldeko 6 eta 4 Mendillorriko liburutegian ipuin kontalaria euskeraz ipuinaren ordua izenburuarekin. Bentura Ruizen eskutik eskainiko da eta sarrera librea izango da. Era berean, asteazkenean arratsaldeko 6 ipuin kontalaria euskeraz, baina kasu honetan Nafarroako liburutegian.